Arratsalde on guztioi, gaurko gonbidatua Hortzi Duate daukagu, Bertsozale elkarteko kidea da, eta talde honek antratutako taldekako oxibalaba ekitaldiari buruz hitz egitera dator. Arratsalde on. Bai, arratsalde on. Zer moduz? Bai, edarki. Zuek? Oso ongi. Pixkat igual euria bueltatu egin dela, baina bueno. Ba, gaurko bakarrik da erran. Espero dugu. Hasiko gara nahi duzu elkarteketarekin. Bai. Hasiera batean konta dugu pixka bat Bertsozale elkarte hau zertan datzan edo zer den pixkat ere ezagutzeko. Bertsozale elkartea bera Euskal Herri osoko bertsolariak edo bertsogintzan aritzen garen elkartea da. Gure kasu propioan bertsolarien lagunak elkartea da eta hori Bertsozale elkarteari lotua, baina iparraldean edo Lapurdi Basena Forota Siberuan aritzen den elkartea da. Eta bertsolaritzaren inguruan lan egitea, sustatzea, bestea laguntzea eta bar. Eta orain ekitaldi bat antolatzea planteatu duzut, zertan datza ekitaldi guzti mehatz? Iaz ere egin genuen, taldekako silaba, aurten ere bai, taldekako txapelketak oso ezberdina dira banajakoen txapelketetatik, eta gure helburua taldekakoarekin da taulako lan hori edo pixka bat arintzea eta bertsolari gutxiago aritzen diren bertsolariei edo ere aritzeko parada ematea eta batzutan bat ere aritzen ez direnak ere bai egotzen dira taldera bertsolaritza sustatzeko modu bat da. Eta nola hautu zitzaizuen ideia hau? Ez dugu ezar asmatu, hori Nafarroan bardoak ere existitzen dira, Bizkaian ustut ere egiten dela taldekakoa, Euskal Herri osoan egiten den gauza bada. Aurretik saiakera batzuk egin izan genituen, nahiko airean edola gelditu zela eta iaz izan zen lehen aldia zinez egituratua eta ongi prestatua izan zena eta hasieratik bukaerara eramaten lortu genuena. Eta iazko edizioan lehen balorazioa egingo bazenu, nolakoa ikusten duzu? Iazkoa edizioa oso ongi atera zitzaigun, ustut 42 bertsolari aurkeztu zirela, jendearen erantzuna oso ondo izan zen, giro oso polita izan zen, eta horren ondorioz gainera aurtengo antolatzera goaz, orduan ona da izan zela erran genezake bai. Aurtengoan, egongo zarete Bertsozale elkarteko kideak parte hartzen edo baita ere antolatzen ere? Hori da, azken finean Bertsozale elkartean asko bertsolariak dira edo gara, eta ni neu ere talde batean parte hartuko dut. Orduan, biak uztartu beharko ditugu, baina bai hortan ibiliko dira. Baina beste bertsolariak ere gomendatuko dituzute parte hartzera edo bakarrik elkartekoak? Ez, bertsolarientzat irekia da, elkarteak antolatzen du besterik ez. Gainera, txapelketan eta besteetan ere bai elkartekoak edo elkartean afiliatuak ez direnak ere, erran dezagun, parte hartzen dute. Hasi berriak ere, adibidez? Bai, hasi berriak ere bai, etorriko dira bai. Hasi berriak eta hasi zaharrak batzutan taula sekula probatu ez dutenak bai. Eta orokorrean multzo potente bat bilduko ez dutera uste duzu? Izene 34 bertsolarik eman dute izena, iaz baino pixka bat gutxiagok, baina normala da, bakoitzaren zereginak eta errealitateak eta egiten du gutxiago izena eman dutela. Baina, gu oso pozik gaude emaitza horrekin. Gelditzen zaigun pena bakarra da, aurten Siberuatik ez dela talderik sortu, eskualde hori pixkat bazterrean gelditzen zaigu, baina bestela oso konten gira. Eta irailaren 20an hasiko da ekitaldi hau, ezta? Bai, hala da. Lehen saioa irailaren 20an hasiko da, Itsasun, Gozoki gaztetxean. Itsasoko taldeak antolatzen du bere lehen saioa. Itsasoko taldeak Astala Vitoria izena du. Izenaren zergatia da, Gasteizen ikasten zuten talde bat zelako eta itzioko hori egin dute, ez? Eta horiek antolatzen dute lehen saioa. Eta egunetan zehar ospatuko da edizioa, azarora arte, uste dut, ez da? Bai, hori da. Astebururo izanen dira saioak, urriaren 5 arte, ez naiz tronpatzen. Eta astebururo normalki 2 saio izaten dira. 9 talde izanez azken asteburuko saioa bakarra izango da, baina astebururo 5 saio izanen dira. Urriako 20an izango da azken saioa, bai? Eta gero ja, final aurrekoak eta finalak etorriko dira, ikusiko nor sailkatzen den. Eta irakurri dut,
bazkari popular batekin amaituko duzutela ekitaldi hau, ezta? Bai, iazko finala nahiko sala handi eta eder batean, oholtza handi batekin egin genuen, eta hausten zuen pixka bat taldekako silabaren ibilbidea, ez? Nahiko xumea eta jende gehiago gutiago bildu zuen, baina etzen zuen bilatzen argi handirik zartzea bertsolariengan, eta batzuk deseroso sentitu ziren, ohiturak gabe edo dena delakoa, ulertzen den bezala, eta orduan aurten saiatzen gara herrikoiagoa izatea, eta hori bazkari batekin bururatuko da, oholtza txiki bat jarriko dugu, eta baina gero bestela beti bezala. Osongi. Komentatu duzu, final aurrekoak, finalak, nortzuk arituko dira epaile moduan? Sailkapen fasean epaile moduan eta gai emaile moduan eta abar taldeetako kideak izanen dira. Taldearen lana izanen da saioa antolatzea, beste saio bat epaitzea eta beste saio baterako gaiak prestatzea. Epaiketa lan horretan ere bai publikoko jende batek parte hartzen du. Nola da, irizpide desberdinek ere lekua izan dezaten, herrikoi izate horretan sar dadin. Eta kanpainaren bat antolatu duzut ekitaldi hau ezagutarazteko edo gutxinaka biltzen ezagete? Ez dugu kanpaina berezirik antolatu, berria edatu dugu, ari gara sare sozialetan eta silabaren berri ematen. Jendeak berez interesa izaten du, bertsozalea dena, orduan aski fite pizten ari da argi hori eta ez dugu kanpaina berezirik eginez. Hala ere, jendean animatzera joango dela uste duzu? Bai, komentatzen hasia dira, nabaritzen da gogotsu daudela jendeari, asko gustatzen zaio gainera, arituak eta ez hainbeste aritzen ez direnak elkartzea, herriko lagunak izaten aldira, eta orduan nabari da gogo berezi hori. Azkenean giro polita sortzen da ekitaldi hauetan? Bai, hitz klabea herrikoia da, nahi ustez. Zuk orokorrean nola ikusten duzu bertsolaritzaren egoera gaur egun? Ikusterik ez dago, bertsolaritza ez dago krisian, zenbait jende biltzen dugun finaletan, zenbait saioetara ere jendea joaten da, saio asko antolatzen da, orain bertsolaritzaren egoera oso ona da. Ez behar bada euskararen egoera, eta orduan hori parekatzea lortu beharko genuke, nire iritzi pertsonala da, baina egun batean hori parekatzea iritsi beharko ginateke. Bestela gure lana elkarte bezala da beti urrunako joatea. Eta pixkatera elkarrizketa amaitzeko beste zer gehiago gehitu niko zenuke edo igual gairen bat kolokan gehitu da? Ez, bi gauza, finala intzinekotatik eta finaletara epailetale eta gehi emaile taldeak izanen direla. Horrela nahi du, bertsolaritatik eta aparte lan egiteko prestutasuna agertu duten jendea eta eskertzekoa. Eta bestalde ere bai, askotan bertsolariok ez dugu gure saio antolatzeko behar den guzia kantatu behar baitugu ere bai, konzentratuak egon eta orduan elkarte desberdinekin elkarlanean egiten dugu lana eta konkretuki hola izanen da final aurreko eta finalak bi ikastolekin eta kultur elkarte batekin elkarlanean egingo ditugu. Oso ongi hortzi, mila esker kontatu diguzunagatik, espero dugu dena oso ondo joatea eta giro honean jotea den ekitaldi guztia eta beste nometetan etorri nahi duzu balorazioa edo pixkatu konek egitera gomitatu zaude. Hala den, mila esker zuei.